Aier gona ganaz, Ondarrotarra, Durangoko Azoko zuzendaria. Eta, ontxe eduki berri dugu euskal musika gintzari buruzko hitzalditxo bat hemen, bi hitzaldi dugu jarraian, DBH-ko ikasleekin, eta, oso gustura hemen ditu gara euskal kultur gintzak eta batez ere musikak azken urteetan izan duen garapena bizkat ikusten aztertzen, ondo inorakoak, mundu mailan zauden beste referenteekiko ze garapen izan dugun. Eta, hemendik almenera goaz, jarraian beste hitzalditxo bat emotera, ez? Esperientza oso polita izan da, oso gustura honga da, baina datorren urterako saiatuko gara teknologia aldetik bizkat prestatuko bat ortez aurten paleatak izan ditugu, baina gustu gula. Azokari buruz, aipatu ditugu elementu batzuk eta bizkat azokaren historia bera, nondi datorren, zeintzuk ziren bere hastapenetako helburuak eta zeintzuk diren egun ditugun helburuak, ez? Hau da, helburu aldaketa horiek nola gauzatzen joan diren, bizigindu ditugun, kontestu desberdinen arabera. Hortaz gaine baita ere, aurtengo azoka bera aipatu dugu, oso zelan datorren, egitera balde eta bizkat ezartzela batzuk ikusi ditugu, eta ia zabalduen duen bidea eta aurten indartu duen bidea horrekin bizkat egun ditugun helburuak asmoaratu ditugu, ez? Eta, hortik egon da gaur zaiba.